Estenan jaio eta hil egiten naiz. Bizitza motz bat da, ordubeteko bizitzatxo bat. Ideia asko neuzkan, oso ondo jakin gabe noiz erabiliko nituen edo zertan erabiliko nituen. Pentsatu nuen momentu aproposa zela ideia guzti hauek pixkat ordenatu eta ni berriro sorkuntza txiki batetan murgiltzeko. Bizitza hontan da zeharkatze bat, ez? Gure bizitza edo ziklo guztiak, ez? Eguna eta gaua, ilargiak, arnasketak, dena. Etengabeko ziklo jarraipen baten parte gara guztiok. Erabaki nuen begi bat kanpora atera eta ikustea ziklo guzti horietan nola jokatzen dugun. Nere bizitzan izan ditudan hainbat hausnarketa edo galdera edo zalantza asko partekatu nahi ditut ikuslearekin. Eta pixka bat utzi agirian ze gauza gutxi garen, ez? Badirudi ja helduegia naizela dantzan jarraitzeko, nik ez daukat hain ziur, enaiz 18 urterekin egiten nituenak egiteko gai, baina bai beste gauza asko eskaintzeko. Dantza garaikidea dago, tekstuak daude, elkarrizketak, bideoa dago, musika dago zuzenean. Inarrek sortu du musika bizitza labur honetarako. Bide lagun izango naiz, kasu honetan Asierrekin, gainera ez naiz musikari soil izango, tartean tekstuak ere elkarri izango dizkiogu. Ni izango naiz bi instrumentorekin, zuzenekoetan, bai pianoarekin eta baita bateriarekin ere. Azken urteetan egin ditudan bidaietan atera ditut argazki asko eta egin ditut bideo asko. Lotuta transizioaren gai honekin. Badirudi ikuskizun honetarako eginak zaudela, ez? Orduan hori izango da azken osagarria, ez? Batetik argazki erakusketa bi, bat hasieran eta bestea bukaeran, eta erdian bizitza labur dantzatu antzeztu hau.